Pospolinia ziren ume pila juntatzen zituzten, eta kursalen azpian, beko aldean zeukaten lekua, eta han prestatzen zituzten abestiak, umen abestiak, eta horrela, eta gero joaten ziren, dantzak egiten, eta herritara egiten zituzten gauza guztiak. Eta zuen ama hor zebilen. Ama hor zebilen. Gaur gogoratuko dugu gaurko egunak baduela efemeride polit bat, Itziar, ez da? Bat behintzat bai, ez efemeridetako bat behintzat polita da. Ze gaurko egunez, duela 92 urte, egintzen euskarazko lehenbiziko irratsaioa. Hala da. Hori da. Ander Artzelusek, Luzearrek, eta Joseba Zubimendik aurkeztu zuten irratsaio hori, eta hantxe hasi zen Amale Artzeluz Euskal Irrategintzan egon den aurrenengo speakerra, aurrenengo esataria. 8 urte zituen Amalek, 8 urterekin hasi zen, eta berazen Luzearren araba, eta hortxe hasi ziren Euskal Irrategintzaren lehenbiziko irratsaioa egin ez duela 92 urte gaurko egunez. Hori da, aurreneko euskarazko irratsaioa nolakoa izan zen jakinaian Koldo Ordozgoiti, kazetari irratia dituta etxe honetan irrati esatari izandakoari deitu diogu ez. Espaitugu programa hura entzuterik hori da pena, ez? Ze pena, nik ere esan duen, balego hori artxibatuta, euskarazko lehenbiziko irrati saio hori, eta ez da.
berria lurra bezain zarra da, baina ez da lurra bakarrik. Haizeak bezala inguratzen hauetan, lotzen askatzen hauelari. Nire aberria suaren antzekoa da, beti bera berria beti. Epeltzen hau kanpoan hotz dagoenean, ta erretzen ere badaki. Aberriaren mugak euskararena, gure baitan daude gehienena. Euskara zabalduaz laua izetara, zabalago egiten gara. Arrizko herria da, hitzezkoa eta hitzekoa. Altzairuzko txakolin ardo zurezkoa, eta ondarra anonimoa. Nire aberria burdin bihurria da, oroimenean arindua. Itxas laminen baten erdoiezko kantu, etorkizunez fosildua. Aberriaren muga euskararena, gure baitan daude gehiena. Euskara zabalduaz laua izetara, zabalago egiten gara. Aberriaren muga euskararena, gure baitan daude gehiena. Euskara zabalduaz laua izetara, zabalago egiten gara.
lanagatik, idatzi zuten historiagatik, euskal antzerkian sinisteagatik. Eta badugu zer omendu. Badugu nor omendu. Gaurko gure omenaldia urte haietan, gazte-gaztea zelarik, Euskal Herriko oholtza bat baino gehiagotan, publikoa alaitu nahian, lanean, aritu zen emakume bati eskaini nahi baitiogu. Amele Arzelusi, hain zuzen ere. Amele ez, Amale. Amele. Amale. Zara hoxen argitxe. Amale. Amale, Luzeak izengoitiz ezaguna den antzerki idazlearen alaba da. Ander Arzeluzena. Anderrek, antzerki lan ezberdinak idatzi eta lehenen... Bera, hitz bitan, Edo ikutan. oraingoa bai. 2011 urte honetan, Eazek, Omendu nahi du, Amale Arzeluz. Amale bera. Egon dira guztiagatik, eta gauza honen gure aitari eskini. nahi duzu edo beste atzetik nahi duzu atzetik. Ander Arzeluzek kontatu zuen, erdian, nola Radio Bartzelonan entzun zuen hango esatari eta kazetari eta sabeliztun bat, Toreski, personaje bat zuela, Biliu izenekoa. Eta personaje horrek eta bien artean egiten zituzten elkarrizketak, helduen eta aurren artean sekulako arrakasta zuela ezagututa, horrelako gauzaren bat euskaraz egitea autu zitzaion. Personaje bat sortzea eta hori garatzea. Eta berak idatzi zuen personai horri ahotsa jartzeko, Amele bere alabatxoa irrati lanetara jartzea bururatu zitzaion. Luzearrek sortutako personajeak euskaraz hitz egiten zuen, Kataloniakoak, gaztelaniaz eta katalanez egiten zuen, eta Miliuk ez bezala honek benetan 9 urte zituen. Amale Arzeluzek, Ospolina gazte taldean eta bere aitak idatzitako batkarrizketak eta antzerkitxoak errezitatzen eta aurkezten dituta zegoenez, ondo egokitzen zitzaion mikrofonen aurreko lan berrian. Eta era honetara, hemen gure ondoan dugu Amale Arzeluz. Euskal irratiaren historiako lehen emakume speakerra eta lehen irrati aktorea. Hirugarren irratsaioan, 1932ko martxoaren 16an aritu zen lehen aldiz mikro horrean. Eta egia esan da, Amalek arrakasta lortu zuen. Entzun bestela, lagoxetak idatzi zuena. Arzeluz Amaletxu, edonork ezagutzen da bere ahotsa entzun dugulako ez behin sarritan baina. Zubimendi Azkarra, Luzear eta bar, geure adiskideak egin dira. Eta zela
irratiaren bidez. Olatorik entzutea bere. Con fecha 10 de octubre de 1934, Unión Radio San Sebastián suspende las emisiones. Queda un saldo de 817 pesetas. Se han dado 137 emisiones. Errepublikako gobernuaren aginduz, gerran 1936ko urria eta 1937ko ekaina bitartean, euskarazko informatiboa eta irratsaioak hedatu zituen Bilbao Irrati-Hotsa eta Euskadi Irratiaren guinetan. Bidagileak izan ziren, beraiek, Zubimendi, Luzearrek eta Enparauek, zuek amale, zabaldu zuten oraindik orain egiten ari garen bidea, Euskal Irratiarena. Hauek ditugu Euskal Irratiaren aita jaunak eta amanganak. Gai hartan egindako irratsaioa. Bueno, gauza handirik ezin, esan. Zortzi urte dut. Ordan ni post. Ordan aitak jantzian nahu, lotzara beritzuan nintzen, itxuraz. Eta aitak jantzian nahu post. Beti jazen oain, gauza genetik gauza asko ikasi dituten. Bueno, hemen dakazulez, irratsaioetako argazkiak, zelan urbitzen zen jentea, aurrak, emakumeak. Basagoz hemen ginen? Aurrekoan, Bai. Aurrekoan. Iruditu zei, bai. Izkinean danaz. Bai, Badago atzera iterik, esedez? Bueno, edo aurreratzen bada. Bueno, hor daukazuna, amaretsu da. Zuen izenakaz batera, idatzi eban hau, lauazetak. Hor aipatzen ebasan, Amale, eta zu bezala, zure aita sana, Ander Arzeluz, eta Joseba Zubimendi, zure aitita, Irene. Izen eta bizenakaz, eta beste guztiak espirituan aipatu ebasan. Txaloak eta goraipamena, hori zebera, emon gura deutzuegu orain. Eta lauazetak, Euskadi egunkarian argitaratu eban orrialdearen faksimil bat daukagu hemen atzean prestatuta, zegoentzat emateko. Eta beragaz batera irudikatzen dugu gure eskerrona, zuonganakoa, eta beragaz gure bezarkadarik zintzoena. Mesedez Josune, laguntzen banauzu.
txalaparta belarrientzat geratutzen da, hau entzuteko aparta. Gauza horixe dala merillo, eman nahi dugu guk lata. Onera gatoz txalapartari, txalaparta hori, gutzat merillo da lata. Onera gatoz txalapartari, txalaparta hori, gutzat merillo da lata.
kulturari tinko eta horrenako gure bizitza osoan. Zoazte jaunaren bakea.